Arratsaldeon guztioi, zemo zaudete? Ondo? Bai. Bueno, lehenengo gogoratuko dugu, lehengo astean ikasi genuna. Lehengo astean ikusi genuen alarguna. Gogoratzen duzue, nola tenpluko atian zeon kutxa bat, itxulapiko bat, eta alargunak bota zituen bi txanpon, eta beratxak bota zituzten pila bat, baina, klaro, Jesusek nola esan zigun, alargunak bota zituela gehiago, porque beretzako bi txanpon diru asko zan. Gogoratu Jesusek nahi dula, guk gauzak egitea bihotzarekin, bai? Eta isiltasunean. Hori da. Bueno, orain inberdeu, gaurko klasia hasi. Biblia irakurri berdeu, baina lehenengo inberdeu, prestatu. Kantatuko deu? Hala ba. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Jesusi ekarri zioten eta beren jantziak astakumeari bizkarrean ezarririk gainean eserarazi zuten. Eta pasatzean jantziak zabaltzen zituzten bidean. Oliamenditik behera hartzera zijoala, ikasle guztiak multzoan pozez beterik jainkoa ozenki goresten hasi ziren. Ikusi zituzten mirari guztien gaitik. Honela zideten, bedeinkatua jaunaren izenean datorren erregea, bakea zeruan eta aintza jainko gorenari. Bueno, hemen ikusten dezue, hemen jartzen du Jerusalem. Baina, lehenengo goratuko dugu, jainkoak Jesus bidali digu gure pekatutik salbatzera, ez? Orduan, Jesus bere bizia emango du gu salbatzeko. Orduan, hemen jartzen du Jerusalem. Eta dator, Jesus, asto baten gainean, Jerusalemea, bai? Gauza da, hango jendiak betxatzen zutela, erregiak ziela gaur egungo bezalakoak. Baina Jesus oso errege humila zan, oso apala. Bai? Eta batzuek, jende askok fedea zuen Jesusengan, baina beste batzuek, ez. Aber, esaten duen Bibliak. Jesus hurbildu eta hiria ikustean negarrez hasi zen, beraren gaitik. Eta esan zuen, ai Jerusalem, ulertuko bazenu zuk ere gaur bakerako bidea, baina ez zara gauza ikusteko. Claro, jendeak gainea pentsatzen zuten, erregea zetozela, danon arazoa konpontzeko, baina ez, mirariakin lehizke, baina danon, guztion arazoak ezin ditu konpondu. Hortik egun batzuetara, ostegun gauean, Jesus bere apostoluak eta lagunak bildu zituen. Judutarrek, ostegun gauean, ospatzen dute Paskoa. Hau da, gogoratzen dute nola Moisesek, esklabutzatik libratu zituen, bai? Aber, esaten digun Bibliak. Iritsi zen legamia gabeko ogien jaieguna, Pasko bildotza hil behar zeneko eguna. Orduan, Pedro eta Joan bidali zituen Jesusek esanez, zoazte guretzat Paskoa afaria prestatzera. Ordua etorri zenean, Jesus mailan jarri zen apostoloekin, eta esan zien, banuen gogoa sufritu aurretik Paskoa afari hau zuekin egiteko. Jesusek, berak badaki bere bizitza eman berdula beste pertsona guztiak salbatzeko, gurik salbatzeko. Eta bere lagunei esaten die, hartu hau, gogoratzen dezuen nola egiten duen Pedrok Elizan? Ogiakin, eta arduakin, Jesusek berdina egintzun, hori gogoratzen dugu Elizan, mesetan. Esaten die, hau hartu eta jaun, nire gorputza da, eta hau hartu hau eta hau edan. Nire odola da. Afaldu ondoren,
Jesus Getsemani mendira joan zen otoitz egitera. Hemen ikusten duzuen nahiko triste dago, porque claro, joten da bere aitarekin hitz egitera eta bere heriotzarako prestatzen da. Bere gainean hartzen ditu guztion pekatuak, imaginatu. Orduan oso hori, nekatuta eta triste dago, baina bueno, berak badaki horretarako etorri dela, bai? Ondoren, Jesus atera eta Oliamendirantz abiatu zen. Ohi zuenez eta ikasleak ere bai haren ondoren. Hara iristean, Jesusek esan zien, egizu otoitz, tentaldian zerortzeko. Eta haiengandik harrikada bat bide aldendurik belauniko honela egiten zuen otoitz. Aita, nahi baduzu urrun ezazu niregandik edari samin hau. Hala ere, egin bedi zure naia, ez nirea. Orduan gogoratu, danak ez zuten fede berdina Jesusengan, bai? Orduan soldatuek Jesus gelditu egin zuten, bai? Eta farisarrek hil egin nahi zuten. Beitu, hemen jarri dugu kandela. Kandela nahi du esan bere onduan egon nahi degula, bai? Porque jende batzuk gu fedea dakau Jesusengan, baina beste batzuek ez dute fedea, bai? Orduan, kondenatu zuten gurutzean hiltzea. Garai hartan, gurutz hiltzatua izatea, zigor o kastigu handiena zan. Bai, gainea, judutarrek ezin dute hil, erromatarrek hilko dute, bai. Jendeak ezun sinisten Mesia barkatu zela, bai. Ez duten sinisten danak salbatzera etorri zela, bai. Orduan, bere gain hartu zuen gurutzia eta kaletik joan zen, bai. Soldatuek nahi zuten, jendia ikustea, ez zela Mesias. Nahi zuten ridikulizatu pixkat, bai. Orduan, jende batzuk burla egiten zituen, baina jende fededuna berarekin jote zan kaletik, bai. Jesusekin batera, bi gaizkile ere eraman zituzten hiltzera. Burezur zeritzan tokira iritsirik, bertan gurutziltzatu zuten Jesus, baita bi gaizkileak ere, bata Jesusen eskuinean eta bestea ezkerrean. Jesusek honela zioen, aita, barka izeiozu, ez baitakite zer ari diren. Zintzilik zeuden gaizkileetako bat Jesusi ireinka ari zitzaion esanez. Ez alaizi bada Mesias, salba ezak eure burua eta salbatu gu ere, baina besteak herrieta egin zion hori zionari. Ez aldu jainkoaren beldurrik, zigorra jasaten agoela ere, gurea legezkoa duk, geure egintzen gaitik merezia baitugu, baina honek ez dik okerrik egin. Gero, gaineratu zuen, Jesus, oroitz zaitez nitaz, errege izatera iritsiko zarenean. Jesusek erantzun zion, benetan diotzut, gaur nirekin izango zara paradisuan. Orduan ikusi, ja jarri due gurutzian Jesus, eta gero, bere eskuinean dago bat, fededuna da, bai, fede handia du Jesusengan, eta bere eskerrian dago, gaizto bat, eta esaten dio, gutxi gora bera esaten dio, zu jainkoan semea baldin bazada, salbatu zaitez, salbatu guztiok. Baina azkenean salbatuko da, esaten dugun bezala, fedea daukana, bai, bere eskuinaldian da ona. Eguardi aldea zen, eta ilundu egin zuen lurbira guztian 3 arte. Eguzkia eskutatu egin zen, eta santutegiko oihala erdiz erdi urratu zen. Jesusek oihu handia eginez esan zuen, aita, zure eskuetan jartzen dut bizia. Hau esanik, azken arnasa eman zuen. Erromatar eguntariak gertatua ikusirik jainkoa goretsi zuen, esanez, benetan gizon hau zintzoa zen.
Orduan, kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana, gizonon eta zintzoa, honek ez zituen ontzat eman biltzar nagusiaren erabakia eta jokabidea. Judeako Arimatea herrikoa zen izatez, eta jainkoaren erregetza noiz iritziko zai zegoen. Josek, beraz, Pilatorengana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus gurutzetik eraitzirik izara baten bildu zuen eta haitzean zulaturiko eta oraindik beste inork ehortzi gabeko hilobi batean ezarri. Galileatik Jesusekin etorritako emakumeek Joseren atzetik joanik hilobia ikusi zuten eta Jesusen gorpua nola ezartzen zuten begiratu. Gero itzuli eta usain gozoko ukenduak prestatu zituzten. Larunbatean atseden hartu zuten, agindua zegoen bezala. Orduan, ostiral gaua da, Jesus gurutzetik jetxi due, bai, eta Joseren hilobira sartuko dute. Bere ama eta emakumeak bere gorputza garbituko dute, izara garbila jarriko diote, eta bueno, Jesus prometitu zion bere amari piztu egingo zala, bai, eta orduan bere piztuera zai egongo da. Orain, abestitxo bat kantatuko dugu. Ze iruditzen zaizue Mariari kantatzen badiogu? Ake badakizutela kantau. Kantatu gurekin. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Agur! Kaixo, gaurko eskulana gurutze tridimensional bat itia izango da. Ikusten dezuen bezala, hemen ipiniko de garbiketa, Kristoren odola eta pekatua, gaiakin zerrekusila dakarra. Horretarako jasoko dezue hemengo horri hauek, bai? Era askotara dagoitia beti bezala. Guk gomendatzen dugu moztu gurutze forma eta gero zuek margotzen dezue, nahi baldin badezue pekatua beltzez, odola gorriz eta garbiketa txuriz, eta hirurok pegatu dituzue. Ikustezue, hori bai, izena, ohitzak, txuriz laga, dana ondo ikusteko. Eta jaze politak ateratzen zaizkizuen, gogoazko dazkauzuen eskulanak ikusteko. Ondo izan, agur!